Hemen gaude TikToken bideoak igotzen, eta denon artean bideoak ikusten. Trailarara, bideoak ikusten, trailarara, bideoak ikusten. Urrian hasi ginen bideoak grabatzen, eta geneutzen gaude biralak bihurtzen. Trailarara, biralak bihurtzen, trailarara, biralak bihurtzen. Gure bideoak dira denetarikoak, horregaitik gu gara oso famatuak. Trailarara, oso famatuak, trailarara, oso famatuak. Aberatsak gu gara tiktokerragatik, horregaitik gu gaude alai eta pozik. Trailarara, alai eta pozik, trailarara, alai eta pozik. Tiktokerrak gara munduko onena, aspertuta bazaude divertigarrenak. Piercingak ditugu eta dira politenak, gure jarraitzaileak dira jatorrenak. Asko gustatzen zaigu bidaiaz joatea, hiriak bizitatu eta grabatzea. Guztiak gure atzetik aseorea, guk nahi dugu zuekin hau konpartitzea. Improvisatzen animatu zizkigu, nintxe eta handiek horak zeben. Nintzeren herriman dira jaietan eta barraketan. Oso pozik nagonik Laudioko jaietan, nire lagunarekin goaz barraketan. Ainerena, jaia eta alaia. Laster egingo dugu ikastolako jaia, guztiok egungo bat benetan alaia. Zuen TikTokera zarete, nolakoa da zuen TikTokera da, nolako bideoak igotzen zuzuen? Tiktokera gara munduko onenak, aspertuta bazaude divertigarrenak. Piercingak ditugu eta dira politenak, gure jarraitzaileak dira jatorrenak. Asko gustatzen zaigu bidaia joatea, hiriak bizitatu eta grabatzea. Guztiak gure atzetik